Prest bali badago hasingo gea. Lehenik eta eskerrik asko, prentxaurreko etorri zaretelako. Nerekin daude mailan Aintzane Oiarbide, bide azpiegiturutako diputadua eta Mutrikuko alkatea den Jose Angel Lizardi. Eta gure gaurko komunikazioaren helburu nagusia da publiko egitea, jendearen gana urreratzea proiektu bat, datorren urtean hasiko dugun proiektu bat, eta justu da GI 628 errepidean, alegia D-Bata Mutriku arteko errepidean egiteko asmoa daukagun aktuazio ambiziozua, indartsua eta horrek ze signifikazio daukan. Guretzako behintzat legealdi honetan egingo dugun bide azpiegiturarik importantenetako bada. Datorren urtean bi nagusi edukiko ditugu, bat izango litzateke Irungoa, hegoaldeko ronda eta beste hau, eta beraz duen garrantziarengatik baita ere gaurko komunikazioak guretzako egun seinalatu markatzen du. Nik esango nuke lehenik eta behin, legealdi hasieratik behin eta berriro aipatu dugun kontu badala, lurralde orekan aldeko apustua egin behar dugula, eta lurralde orekak esan nahi duena da Gipuzkoako hiri eta herri guztiek izan behar dituztela baldintza berdinak. Eta tamalez, une honetan, bide azpiegituran ikuspegitik ez da horrela. Une honetan utxune importante badaukagu, Mutrikuko herria ez dago behar dan bezala lotua gainontzeko herriekin, lurraldeko gainontzeko herriekin, eta guk uste genuen aspaldiko kontu bat zela hau, zor bat zeukala Gipuzkoak Mutrikuko herriarekin, eta beraz azpiegitura hau, errepide hau oso garrantzitsua dela. Herriarentzako, baina baita ere lurralde osoarentzako, lurraldearen orekaren ikuspegitik. Guk uste dugu Mutrikuarentzako errepide honek garrantzi berezia daukala, alde batetik gero Aintzanek eta numeroak eta zenbakiak gehiago zehaztuko ditu, baina gutxo gara bataz besteen esan dezakegu 6.000 bat ibilgailu ibiltzen direla errepide honetan egunero, eta horrek esan nahi du, erabilera handia daukala, ez dago baldintza egokietan, garraio astuna ere bertan ibiltzeko ez dauzka baldintza egokiak, eta horrek sortzen ditu arriskuak, komunikazio zailtasunak eta Mutrikuaren ikuspegiti baita ere adibidez, euren ospitale referentziazkoa mendarokoa izan da, bertara iristeko ere, ez da azpiegitura egoki bat. Horregatik nioen, gaurko egunak, guretzako bentzak garrantzi berezia daukala, aurreko legealditik, 2007 eta 2011ko legealdian ere, saiatu ginen bultzatzen proiektu bat, etzen proiektu hau, diferentea zen, nik uste dut kostoa ikuspegi ekonomikotik askoz ere, ambizioso gazala eta etzan bide garagarria, horrela erakutsi zen, gero baita ere egia da krisi etorri zela, eta horrek behartu gaitula administrazio publiko guztiak enfoke aldatzen, gauzak egiten modu austerogo batean, bideragarrego batean, eta kasu hartan proiektua mahai gainean zegoelarik ikusi izan etzala posible egitea, eta oraingo honetan proiektua egokitua izanik, datorren urtean martxan jartzeko aukera izango dugu. Aintzanek aipatuko ditu datuak, baina esan dezakegu datorren urteko udazken aldean edo, 2018ko udazkenen hasiko dola obra, eta 14 bat hilabete ondoren, 2019ko negu buelta hortan, uste dugu amaituta egongo dela, ziur gaude amaituta egongo dela. Eta besterik gabe, nik erderaren kortea ikuspegia jorratzeko, nosotros hoy tenemos entre manos un proyecto que desde la perspectiva de la Diputación Foral de Guipúzcoa, desde la perspectiva del equipo de la Diputación actual, pues es una obra cualitativamente muy importante. Siempre hemos apostado por el equilibrio territorial. Este equipo desde el principio decía que Guipúzcoa tenía que aunar y la ciudadanía del territorio de Guipúzcoa tenía que tener las mismas condiciones y los mismos derechos y siendo igual el municipio en el que residieran, y evidentemente desde el punto de vista de la vialidad de las carreteras en el territorio eso no es así en este momento, y es cierto que especialmente el pueblo de Mutriku pues está sufriendo en este momento una falta de comunicación adecuada con el territorio desde la perspectiva de las infraestructuras viarias. El proyecto de la GI 638, la carretera entre Deba y Mutriku, la mejora sustancial que acometemos, pues va a resolver una deuda histórica que tenía Guipúzcoa y la Diputación Foral de Guipúzcoa con el pueblo de Mutriku. Y yo creo que por eso ha sido un esfuerzo continuo durante largos años. Hemos tenido diferentes proyectos
Alguno de ellos era inviable porque comportaba una cantidad económica, en nuestra opinión, excesiva, y este proyecto adecuado, ajustado y además con un enfoque más austero, entiendo que va a ser el que realmente va a traer un cambio muy significativo a la calidad de vida de los mutricuarras, en la medida en que esta carretera es muy importante para sus comunicaciones y además, desde el punto de vista, por ejemplo, de la salud de su hospital de referencia, es el hospital de Mendaro, y mejorará sustancialmente el acceso que tienen los mutricuarras a dicho hospital. Ni besterik gabe, hitza emango diot Aintzanari eta berak emango ditu xehetasunak. Aintzane. Egun on guztioi, eskerrik asko, hona etortzeagatik. Bueno, diputatu nagusiak pixka eta aurreratu duen bezala, historiko bat badauka, errepide honek, obra honek, hor eztabaida ugari izan dira batzar nagusietan legealdi desberdinetan, eta hor proiektu desberdinak egin izan dira sasiolatik, mutriku sasiolatik, eta diru kopuru izugarriak izateaz gain, diputatu nagusiak esan duen bezala, ingurumenarekiko afekzioak eta bestalde batetik funtzionalidade aldetik zeuzkaten arazoak medio ez genituen egoki ikusten eta gaina ez genituen bideragarri ikusten. Beraz, legealdi honen hasieran erabaki hartu zen, mutrikuri irtenbide bat emateko, eta irtenbidea izan zen trazado honen hobekuntza egitea. Eta nik pixka bat esplikatuko izuet trazado honen hobekuntza zertan datzan. Proiektuaren helburuak batez ere dira kurba batzuk egokitu edo suabizatu, bat konkretuki oso itxia dana alkoleakoa hor tunel bat egingo dugu, kurba hori ekiditeko, eta gero bide honek, kostako errepide batzuk bezalaxe, hor esponda batzuk dauzka nolabait egonkortu beharrean. Eta obra hau aprobetxatuko dugu baita ere bi esponda egonkortzeko. Beraz, alde batetik errepidea kurboiek leundu, errepidea zabaldu, espondak egonkortu, eta hemen daukagun nobedade bat da oinezkoen pasabide berri bat egitea. Orain arte ez dago horrelakorik tramo honetan, errepide tramo honetan, eta hondartzan hasi eta mutrikuko sarreraino oinezkoen pasabide bat egingo dugu. Beraz, hasiz, lehenengo argazkia erakutsiko dizuet, hemen hondartzatik hasita esan dudan bezala, gaur egungo errepidea hauxe da, eta hemen egiten duguna plataforma pixka bat zabalduko dugu oinezkoen bide hori sartzeko, eta boladizo moduan hondartza aldera, kosta aldera zabalduko da plataforma hori, boladizo esaten zaion moduan. Hemen ikusten duzuen nola geldituko den, obra egin ondoren, errepidea pixka bat zabaltzen da, txukuntzen da, eta boladizo hori egiten da sortzeko oinezkoen pasabide hori. Beste alde batetik, lehen esan bezala kurba desente pare bat daude, kurba handiak direnak, bat ipitxarriko kurba, hemen ikusten duzuena, eta hemen dronarekin ateratako argazki honetan ondo ikusten da kurba handi hau, gaur egun horrelaxe dago errepidea, eta kurba hau egingo duguna da leundu. Hemen ikusiko duzu nola geldituko litzaken leundu ondoren. Horre mendian aktuazio bat egin behar da baita ere, egonkortze aktuazio bat, mendiari zatitxo bat kendu behar zaio, eta kurba hori hobetu egingo dugu. Beste alde batetik, urrengo zatian ikusiko dugun bezala, hemen ezkerreta dagoen berdegune hau da esponda bat, egonkortuko dugun esponda bat, eta gero revegetatu edo berriz ere landareekin beteko dugu, eta hemen bestea dago, ez? Bi esponda hauek gaur egun arazoak ematen dizkigute, eta hori egonkortzeko aprobetxatuko dugu. Hemen ikusten da, plataformaren boladizo hori, hemen azpian,
plataforma hau handitzen da eta pixka bat airean gelditzen da boladiz hori oinezkoen bide hori egiteko. Beste alde batetik, aurrerantz joan da, bidean ere aparkaleku desberdinak egingo dira, guztira 18 bat aparkaleku izango dira, pixka bat jendea gelditu dadin eta ikus dezan kostako ikuspegi hori. Eta hemen ikusten dezute esaten nizuen tunel hori. Hau izango da aktuaziorik garrantzitsuena. Ikusiko duzuen bezala, goitik ikusita, hemendik Hondarbeltzetik hasten da errepidea, hemen esan dugu Ipitxarriko kurba hau leunduko dugula, aurrerantz joan plataforma hau dana zabaldu, oinezkoen bidea sartu, eta hau da gaur egun dagoen errepidea, Alkoleako punta edo hori ez, hemen egiten dugu zuzenean tunela, eta beraz kurba itxi hau ebitatzeko obra garrantzitsua izango da. Nik uste proiektuaren zatirik komplikatuena izango da egiterakoan, eta mesede handia egingo diola errepidea berari, ez? Batez ere segurtasun aldetik. Beraz, hemen tunela egingo dugu, eta tunelarekin batera, gero ja hemen esan bezala ikusiko dugu gaur egun. Alderantziz barkatu, beste tunelera, irterako tunelera joan beharra ez. Ikus dezazuten pixka bat gaur egun. Itxaso aldera, punta udana, kurba udana egiten du gaur egungo errepideak, eta tunela egiten dugunean, hau dana ebitatuko dute ibilgailuek, eta sarrerako tunela hemen izango litzake, eta tunelaren irtera hemen, 81 metroko tunela da. Beraz, nik uste dut hori, aktuazio garrantzitsua da, komplikatua da, orografia nahiko komplikatua eta gainera kostako errepideek beti daukate beste ezaugarri geologiko batzuk, eta aktuazio importante izango da. Beraz, esan bezala, gero aparkaleku gehiago izango dira baita ere, eta hemen informazio guztia emango dizuegu orain komunikabideei, link baten bitartez, eta noski horrelako obra bat egiten denean afekzioak ere handiak izaten dira. 5 hilabetetan errepide hau itxita egongo da, tramo desberdinetan, eta hor Mutrikuko udalarekin batera informatuko dugu jendea, alternatibak zeintzuk izango diren, eta esateko, ezta? Kalbario gainetik joan beharko dute ibilgailuek hilabete horietan, eta pisuzko astunek ezingo dute hilabete horietan ezingo dira horri bili, hemendik ibili, debatik Mutrikura ibili. Afekzioak handia dira, baina esan bezala nik uste dut Mutrikuren irisgarritasun hori bai ospitalera, bai lurraldera, eta batez ere Gipuzkoako biribilgunea esaten diogun kapazitate handiko errepide sarera asko hobetuko da. Eta, nik uste dut gutxi gora bera hau izango da proiektua, eta, erderaz izango izkizuet batzuk. El objetivo de este proyecto, de esta mejora del trazado, es, por una parte, solucionar los problemas de ancho de la propia carretera. Tenemos que tener en cuenta que hay zonas donde no cruzan 2 camiones. Eso se va a mejorar, yo creo que de manera clara. Por otra parte, vamos a hacer un sostenimiento de taludes que hoy en día geológicamente están en una situación problemática. Hemos tenido algún susto, además, hace algo más de un año, que tuvimos que hacer una actuación urgente, pero vamos a aprovechar también para sostenerlo geológicamente, luego suavizar algunas curvas y evitar la más grande, que es la curva de Alcolea, donde ahí vamos a construir un túnel de unos 80 metros
para evitar totalmente esa curva. Y por otro lado, yo creo que lo que sí tenemos como novedad es el paseo peatonal que va a transcurrir entre el comienzo de la playa de Ondarvells, casi con límite con Deva, hasta el casco urbano de Mutriku. Yo creo que, bueno, como ha dicho el diputado general, teníamos una deuda con Mutriku, una deuda histórica, y una vez de desechar los proyectos anteriores que eran para nosotros inabordables por problemas presupuestarios y también por temas medioambientales, bueno, pues la decisión yo creo que ha sido correcta y hemos trabajado conjuntamente con los técnicos del Ayuntamiento de Mutriku. La obra va a durar 14 meses. La inversión es importante, es de 11 millones de euros, es muy importante y, bueno, si todo va bien, estará acabada para el invierno de 2019. Esan bezala, obraren inbertsioak 11 milioi suposatuko du, 11 milioi euro, beraz interbentzio edo obra garrantzitsu bat, inbertsio garrantzitsu bat, 14 hilabetetako lanak izango dira eta 2019ko negurako bukatuta egongo da. Lehen esan dudan bezala, afekzioen gai hori oso garrantzitsua izango da erabiltzaileei esplikatzea eta Mutrikuko udalarekin batera informazio hori kaleratuko dugu zuen medioen laguntzarekin. Eta besterik gabe, emango diot hitza Mutrikuko alkateari eta berak bere ikuspegia eman dezan. Egunon, eta egia esan pozik etorri naiz gaur hona, jakinda horren beste urteetan eskatzen jardun duguna, erabatean naiz besteko bide egoki bat izateko aukera hau azkenean gauzatuko dalako. Proiektu baten aurkezpena gauza egoki bat. Egia esan, legealdi honen hasieran bertan, lehenbiziko eskarietako bat, o lehenbiziko eskaria izan zen errepidean zerbait egitea. Gu Gipuzkoa ez da handia. Gu bazter batean gaude, eta bazter batean egoteaz gainea, gaude errepide nagusitik eta trenbidetik kanpo. 4 kilometrotara, baina guztiz kanpo. Geratzen gera, psikologikoki nahiko aparte, ezta? Orduan horrek badu bere eragina, eta ikusten genuen beharrezkoa zela lotura egoki bat izan behar genuela, herritarrak ala eskatzen zutelako eta udala beak ere ala ikusten zutelako. Lehen komentatu duten bezala, bai diputatu nagusiak eta bai aintzanek proiektu desberdinak izan dira, eta gora bera desberdinengatik ezin izan dira gauzatu, eta hori ikusita izan genuen, eskatu behar dugu gutxinez daukagun errepidea egoki eta erabilgarri izatea. Mendaroko ospitalakin lotzeko, herritarrak ere lanera kanpora joaten dira, eta errepidea nahiko egoera kaiskarrean dago, eta bestetik baitere turismoa lotua gutxika gu ere geoparkeko partaide gera, naiz eta Zumaiak hartzen duen bere izen nagusia, gure partaide gera, eta bisitariak baditugu, gero eta jende gehiago dator, eta erakutsi behar dugu herria hor daola, etortzeko erraztasuna daola, eta iriki nahi dugula guztira. Orduan, beharrezko ikusten genuen. Herritarrak jakin zutenean proiektu honen berri oso ilusio handiz hartu zuten, bada garaia guztiak esaten zuten, eta gaur bertan, bihar perentxan agertzen baldin bada, izango dute azkenean, sinistuko dute, azkenean proiektua beti joten dira luze, eta askotan jendea etxita edo gehatzen da, ez dakitengo diguten, baina azkenean gauzatzeko gauza bat izango dago, beraz, pozik eta diputazioa zer esanik ez, eskerrak eman, azkenean gure eskari historiko hau, aintzat hartu duelako, Mutrikuak guztien izenean. Hoxe, nire izan. Izan zaretela, mendekotasun txiki bat badaukagu eta gaztelera zer gauza beretxo esango zen estimatuko luke. Erderaz, buenos días. Hoy se cumple al final una de las ilusiones del pueblo de Mutriku. O sea, tener una carretera en condiciones, que ha sido una
una reivindicación de años, que siempre nos hemos visto, vamos a decir, como decía en euskera, pues aunque estamos solamente a 4 kilómetros de la carretera general y de las vías del tren, pues psicológicamente estamos bastante más lejos, ¿no? Entonces siempre nos hemos visto, aparte de estar en una esquina de Guipúzcoa, pues aún como si estuviéramos como más aparte aún, ¿no? O sea, más, vamos a decir, abandonados entre comillas. Entonces, el que se cumpla por fin, que se pueda hacer una carretera con su paseo, que le da un valor añadido importante, pues nos llena de ilusión, la verdad, porque fue una de las peticiones que nada más entrar en el ayuntamiento fue lo que presentamos a la Diputación, que nos hicieran, si era posible, que nos hicieran una carretera en condiciones, que tuviéramos un acceso tanto para el trabajo, para el hospital, como para el geoparque al cual pertenecemos y que cada vez vamos recibiendo más visitas y nos ha parecido que tiene que ser un proyecto, vamos a decir, estratégico, a nivel municipal estratégico, porque eso, la comunicación entre Vizcaya con Guipúzcoa, pues hombre, es importante para nosotros. Entonces, en ese aspecto, pues lo hemos cogido con mucha ilusión. Los vecinos también, en el momento que lo lean en la prensa, al final se lo van a creer, porque después de tantos años de pedir y que no se hiciese, que no se vea luz, pues al final que lo vean, pues va a ser una cosa muy importante. Entonces, pues eso, que nos va a ayudar a acercarnos un poco más a Guipúzcoa, a acercarnos un poco más a la carretera general y nos van a dar un valor añadido como municipio, también creemos. Bueno, gehitu pixka bat, lehen esan ez dudan gauza bat, proiektu hau onartuta dago, Gobernu Kontseiluan, eta lizitazioan jartzeko tramitazio luzea dauka, kostasekin, hor baimenak eta lortzeko luze juten direlako. Beraz, tramitazio horiek martxan daude, eta horiek dana bukatzen direnean, ingurumenekoa ja onarpena emanda dago, lizitazioa aterako dugu eta esan bezala obraren hasiera aurre ikusten dugu datorren udazkenerako. Pixka bat, arrazoia hainbeste atzeratzeko da tramitazio oso luzea daukatelako kostan egiten diren aktuazio guztiek. Hilabete eta hilabetetako tramitazioak. Baina dana ondo dijoa eta ez dugu zergatik kezkatu beharrik, aurre ikuspenak beteko direla espero dut. Como decía, la tramitación de este proyecto, el proyecto está aprobado en el Consejo de Gobierno, pero la tramitación con costas suele ser complicada y larga y bueno, va todo según lo previsto, por eso igual choca un poco que el comienzo de la obra no sea hasta otoño del año que viene. La razón es esa, está todo aprobado, está aprobado en Consejo de Gobierno, está todo el proyecto terminado, pero la tramitación con costas suele tardar bastantes meses. Va todo según lo previsto y creemos que cumpliremos con los plazos. Eskerrik asko. Labur, oinezkoentzako bide horrek gogora ekartzen du zalantzarik gabe Zarautz eta Getari artekoa. Pentsatzen dute baliagarri izango zela hango lana, ezta? Bueno, antzerakoa da. Bai, ezaugarri berdintsuak ditu, oinezkoen bideak. 2 metroko zabalera dauka, ez da bidegorri bat. Bidegorri bat egiteko oraindik plataforma askoz gehiago handitu beharko litzake kostaldera eta kostasek baimena emateko ere askoz arazo gehiago jarriko lituzke. Beraz, guk uste dugu pasea Zarautz eta Getaria bitarteko oinezkoen paseo horren antzeko ezaugarriekin nahikoa izango dela eta 2 metroko zabalerako paseo bat izango da. Barkatu? Erderaz nahi dezu esatia? Ez, eskerrik asko. Ni uste oso garbi geratu dela dena, beste kontu bateko aukera bai badago, ezta? Bueno, Peio González Ogasun diputatuaren inputazioa dela eta jakineko nuke zein den zuen ikuspuntua, eta iritsi zaite orduko aktuazioak defendatuko ote dituzuen edo, ezagite hori horrela den, eta euskeraz da gazteleraz mesedez. Bai, guke hori ezagutu dugu ikerketa horren berria, eta gure partetik behintzat errespetua, epaitegietan dauden prozesuei,
baina baita ere konfidantza. Gure momentuan, aurreko legealdia 2007 eta 2011 artean, kudeatu behar izan genduen egoera bat oso larria, izan zen reala desagertze bidean zegoela eta horri buelta eman genion. Eta prozesu hori konfidantza daukat nik lege ikuspegitik guztiz ongi, guztiz egoki egin genuela, eta beraz, nik ez daukat inongo zalantzarik epaitegiek hori ezarriko dutela baita ere. Bueno, simplemente habiendo conocido la noticia de la investigación que se pone en marcha en los tribunales en el territorio, una cosa, la primera sería la de respeto, evidentemente como diputado general al proceso judicial, pero también la confianza, en la medida en que nosotros abordamos una situación muy complicada en la legislatura 2007-2011, estábamos afrontando un peligro que era la desaparición del principal equipo de fútbol del club más importante del territorio, la Real Sociedad, y todas las medidas que asumimos y que pusimos en marcha en aquel momento las tomamos al 100% respetando la legalidad vigente, con lo cual, utilizando o basándome en esa confianza, estoy convencido de que también digamos, la andadura judicial finalizada pues dando y respaldando aquella gestión. ¿Listo? Venga. Vale. Eskerrik asko.